Behin betiko zerrendak argitaratu eta hitzartutako denbora behin igarota Bermeoko San Martin auzoko babes ofizialeko etxebizitzen zozketa burutu da Artxa frontoian. Zozketa fede emaile publikoaren aurrean eginda eta irekia izan da. Ateak 30 minutu lehenago ireki dira eta pandemia egoerak zehazten dituen segurtasun neurriak kontutan hartu dira. Guztira 36 etxebizitza zozketatu dira, horietatik 2 egokituak. Lehen bizi etxebizitza egokitua aukeratu dutenen 3 pertsonen artean eginda zozketa eta bat zenbakia irten da. Horrela, bat eta 2 zenbakiak dituztenak etxe egokitu bi horreek hartzeko aukera dute. Gero, eremu funtzionalean udalerrietako batean erroldatuta daudenen artean eginda zozketa. Honen kasuan, 5 izan dira parte hartzaileak eta 3 zenbakia irten da. Orduan, 3tik hasita, 5 pertsona honeek itxarote zerrendan sartzen dira. Ondoren, Bermeon oinarriak onartu zirenetik urte bat baino gutxiago erroldatuta daudenen txanda izan da. Zozketa honetan, 4 bola sartu dira sakuan, eta 3 zenbakia irten da. Horrela, 3tik hasita 4 pertsona honeek itxarote zerrendan sartu dira ere. Baina, eremu funtzionalean udalerrietako batean erroldatuta daudenen aurretik. Azkenik, Bermeon urte bat baino gehiago erroldatuta daudenen arteko zozketa eginda. Kasu honetan, 78 parte hartzaile izan dira eta 30 zenbakia irten da. Orduan, 30tik 63 arteko zenbakiak dituztenek dute lehentasuna egokituak ez diren etxebizitza horreek erosteko.